Kaixoz, Euskal Herria, Saharako Herria. Asko maite zaitut, eta zuekin gaude, eta endarra denontzako, eta asko maite zaitut, asko, eta berriz ezkerrik asko. Sahara Rock, 84 urte, daramatzagu itzialdian, eta badaikigu zer den. Zior gaude zuek, lortuko duzuela. Kaixo Euskal Herria denak, zer moduz, ondo, nioa dardila batzuk loez eta batzu min asko eta Euskal Herria beti lagundu Saharan eta bain Sahara parte dena musu bat undia eta animo eta gaur musu bat. Zaharrok Euskaldunen elkartasuna izan dugu beti, elkartasun berezia, zeniditik zenidera egiten dena, orain eta beti, mila esker Euskal Herria. Kaixo Euskal Herria, Sahara Herria, zurekin daude, asko maite zaitut, musu asko. Itzialdi honetan bezarkadari, patologena bidali nahi diegu, gure sendie diren Euskaldunei, animo lortuko dugu. Animo Sahara Euskaldize, animo! Matxe, animo! Elkartasuna, amaitasuna, elkartasuna, amaitasuna. Libre eta horra te libre, libre eta horra te libre, horra!